Olentzero maitea. 2 puntos. Urte honetan... Ui! Kaixo lagunok. Ikusi dezuten bezala. Olentzerori karta egiten ari naiz. Bueno, bideo honekin erakutsiko dizuetena da Gabonetako preparaketak nola egin. Bueno, hasiko gara. Da Gabonetako zuhaitza edo jaiotza. Bueno, nik urtero jartzen dut zuhaitza. Nik zuhaitza jartzen dut lazoak, sagarrak, opari txikiak, bueno, esaten dena apaingarriak. Jaiotza euskaldun modura jartzen dut. Joseba, Maritxu eta Josu. Eta gero, Olentzero. Eta erregeak. Ya vienen los Reyes Magos, ya vienen los Reyes Magos, caminito de... Eta ez aztu, astoa eta iria ere jarri behar ditugula. Nik Superpagola 29an erakutsiko dizuet nola apaindu zuhaitza. Orain, opariak. Bueno, hurrengo egunean, badakizute, 25ean, opariak ditugula zuhaitza azpian. Bueno, nire kasuan, jartzen dut zapata bat mai gainean, eta opariak colgatzen dira. Tía, se me ha olvidado el Belén. Bueno. Hemen dakagu, aita Joseba, ama Maritxu, eta Josu hautsoa. Olentzerori eskatu diotena da makillaje maletina edo kaxa bat, gero gui, eta guiko bi joku bat Just Dance 2015 eta gero bestea Zumba. Espainolak dakizuten bezala ez daukate Olentzero, han daukate Bizartzuri. Santa Claus llegó a la ciudad. Osa, Papa Noel, o Santa Claus. Bueno, lehergailuak, ez beldurtu, ez dira lehergaiak eta jartzen zituen bezala edola. Ez, izan nahi dut, hauek dira. Bueno, lehergailuak hauek dira. Eta, bueno, urte bukaeran denak joaten gara erostea lehergailuak, subsidiak eta holako gauzak. Bueno, ni joaten naiz Pasaira edo Oiartzunea eta Aldaira. Baina aurten ere bai joango naiz 3 leku horietara, baita ere Parisea. Zatik esan diate, Pariseko gauzak direla hobeagoak edo potenteagoak. Ez ditutelako profesoreak aguantatzen, eta horregatik ari naiz pelukeria egiten. Porque me sale el coño. Bueno, orain dator alkola. Bueno, urte berri egunean atatzen gedanean kala, venga, petardoak, suzidiak eta dena bukatzen ditugunean, joaten gea gure lokalera eta egiten dugu mi parte favorita, el botellón. Botellón egiten dugu eta gero atatzen gea hortzikan, de fiesta, dantzatzea, gaiago edatera, osea, urte berria ospatzera. Eta bueno, eraten dugu 23, ron, whisky, bueno, alkohol dugu guztia. Eta gertatzen da, beti mozkortuta gelditzen gira, osea que... Sexo, algo
alkohol y rock and roll. Bueno, afari eta bazkariaren ordua iritsi da. Bueno, nik nire amari laguntzen diot, afaria prestatzen, eta maia ere nik prestatzen dut, nik bakarrik. Eta, bueno, nire amarekin hitz ditut, jaten ditugu lehenengo zainzuriak eta zeitunak, gero ere huevo rellenos, gero ere jaten dugu arrai zopa, edo araki zopa, gero akumea, edo pavo, asko jango dute pavo, eta bukatzeko turroia eta txampaina. Eta, bueno, bazkarian eraten dugu sagardoa. Eta, bueno, txampaina eraten dugu, jaten dugu turroiakin, mazapanekin, eta hola. Bueno, lagunok, hau izan da oraingoz guztia, eta aurrerago, erakutsiko izan nola izan dien nire gabonak. Eta hurrengo astean nola egiten balin baldu, ez balin baldu euririk iten, joango geha, Kontxako hondartzara gauzak egitea. Aio!